Bueno, gogoratzen naiz, nire etxea, Madrid hiribidean bizi ginen, eta autobus urdinak. Ze hor, transito handia zegoen, eta ambulantziak ere. Kale horretatik egunero edozein ordutan, gu herri txiki batetik etorri ginen bizitzea, txikitatik, eta atentzioa ditu zidan, zenolako barulloa zegoen auzo honetan. Egia esan, nahiko jendetsua. Giroa, kalean, jendeak kaletik zebilen, eta ez dakit agian herri batetik etortzean ezberdintasun hori, baina, nik uste auzo alaia zela. Bai, agian azken boladan ere naiz eta orain onditzen ari den auzoa eta jende gazte gehiago etorri da bizitzera, baina nik uste garai batean orain baino giroa edo ez dakit jende gehiago zebilen kaletik edo. Goratzen naiz, joaten ginela Anoetako, lehengo Lemontzon atletismoko pistan, eta hor, kolatzen ginean, ez genuen atletismorik egiten, baina ez genuen kanola ezer egiteko arratsaletan, eta juten ginen pixka jendea entrenatzen ikustera, eta noizen behin ikusten ez gintuztenean, juten ginean hor koltsonetan salto egitera, eta hor pasatzen genuen arratsaldea. Ni hondartzakoa, baina piztinetan pasa ditut arratsaldeak hor pinponean jolasten. Eta gero aparte ni futbolean jokatzen nuen, eta hor ere zegoen futbol zelaia, Grabillako futbol zelai, orduan. Baina, normalean udan hondartzara beti. Lasaien, Loiolako Lasaien. Denetatik, eskolako lagunak gehien bat Loiolan bizi ziren, baina gero, auzoko lagunak, Maraberrin eta Ikasbiden eta Karmelon batzuk ere, ikasten zutenak eta banituen ere. Ni goratzen naiz, gaur egun Riberas de Loiola egin duten auzo horretan, ikastolako bidean, lehen 10 bukatzen zen, nire gaian behintzat bukatzen zen Irun plazan. Hor bestea zen Serengeti, hor zegoen etxe handi hori, marroia, baina Loiolaraino zegoen ezer. Orduan zen pixkat nolabait zibilizaziotik irtetzea, ez? Eta gogoratzen naiz trenbidea, pentsa, txikitan ikastolara joateko trenbidea gurutzatzen genuen, eta segon paso hori, orain impensable hori. Eta jartzen genuen harriak, trena pasatzen zenean, eta holako... Eta oso oroimen hona dukan, ze gaina hor ez gintuen inor ikusten, eta zan nolabaiteko askatasun bat, ez? Gero sartzen zinean Eustaso Emilibian, eta hori zegoen zibilizazioa, eta gaur egun, nire txoko, beste moduko alde batetik hemen Ferrerias plazan dauden lokalak, ze urteak pasa dituten saiatzen, eta gero Atabal taberna, Eustaso Emilibiako Atabal taberna. Ze horre egon naiz, denetatik naiz kontzertua jotzen, barran lanean, parrandan, urte, esan daiteke nerabetasuna, gaztetasun urte horiek, Atabalen sartuta basaitu da. Hasierak, ni badakit hemen Ferreriaseko lokal hauek betidanik egon direla, eta hor talde asko 80. hamarkadan ere, hor zeuden taldeak ensaiatzen, gu hasi ginenean, egian hasi ginen ensaiatzen, eta hona beranduago etorri ginen. Ez dakit zergatik, segurazki izango zen, igual garesti egizirelako guretzako, eta beste nunbait lortu genuelako. Baina garai hortan, ni goratzen naiz, nire adineko jende asko, gaur egun bukatu dut taldeetan jotzen. Amarako, gu hasi ginen 10 urteekin eta patinetean ibiltzen, justo, Araba parkean jarri zituzten rampak, lehenengo rampa haiek, eta belaunaldi horretako jende asko bukatu dugu, ez dakit zergatik, baina musika taldeak sortzen. Nik uste dut, Amaran beti egon dela erlazio estu bat musikarekin, alde batetik, ni txikitan beti ikusten nuen, astebururo Anoetan kontzertua zeudela, eta larun batero ikusten zenuen, Anoeta taberna ondoan, kuadrillak, heavyak jotzen zutenean, heavyak, edo punkiak, edo... Orduan horrek ere gutxienez
kuriositate hori pizten dizu, ez? Ni goratzen naiz txikitan ikusten dituen Ramonesen kartelak hor Markesinan, eta ni pentsatzen nuen Ramones talde horrekin zera flamenko talde bat, edo ez dakit. Eta gero esan den telebistan, Ramones, hau jo dute Anoetan, beira, eta azkenean bukatzen duzu Ramones entzuten. Eta, claro, hemendik pasa dira talde oso jendeak igual ez daki, baina ni lagun batek erakusten zizkidan gorde dituen sarrera guztiak, eta hemendik pasa dira The Clash, Ramones, eta nik uste panorama rockeroan talde garrantzitsuenak hemendik pasa dira. Orduan ja horrek ere ja nik uste markatzen dizula. Eta hasten zera kuriositatez, sartzen zera musika mundu horretan, eta gero heltzen da momentua hori gitarra erostearena. Eta etxean aguantatzearena, eta azkenean modu batean edo bestean ezagutzen duzu bezalako beste bat o beste bi. Horretarako errezago izaten da igual eskoletan, institutuan. Osea, auzoan adin horrekin kalean ibiltzen zera, baina beste modu baten. Eta musikoak eta normalen beti tabernetan eta diskutatzen dira, orduan, claro, 13-14 urtekin oraindik tabernetan nintzen sartzen. Handik gutxira nintzen. Eta gero hori ezagutzen duzu beste bat, eta azkenean baten aitaren garajean, goratzen naiz, sartzen ginela garaje batean, horre Jose Maria Salaberria inguru horretan, eta geneukan bakarrik gitarra elektriko bat eta bajo bat. Eta jartzen genituen kartoizko kajak, eta han hasi ginen ensaiatzen. Claro, gero ja egian hasi ginen taldeakin, bateriakin, baina lehenengo pausoak izan zen egon baten garajean. Ni txikitan, 13 urtekin edo, behin sartu nintzen nire anaiakin, bera da ni baino 5 urte zarrago. San Juan gau batean eraman ninduen, eta ni flipatu nuen dana, iluna, musika, rock, eta nik izaten, baina, tugurio. Eta gero, denborakin, tokatu zitaian niri sartzea, karo. Ja, 17 urtekin, eta aurkitu nuen beste atabaldea ezberdina. Ze, karo, lehen zegoen jendea, urteak pasa eta taberna utzi zuen, beste bat egartu zuen, eta musika aldatu zen. Eta nik ezagutu nuen atabal, zegoen musika oso diskotekeroa, eta oso jendea raroa, zebilen. Eta hasi nintzen sartzen, eta poliki, etxetik CD bat eramantzen nuen, jarri dezaket CD hau, bai, eta azkenean bukatu nuen tabernan lanean, eta musika zeharo aldatuta, eta kontzertuak antolatzen. Eta orduan hasi zen, gaur egun daukan, egia esan ja pasa dira urte desente eta jarraitzen du dinamika horretan. Ia asteburu kontzertuak antolatzen, eta beti rock and rollaren, ez dakit, atmosfera horretan, ez? Eta musikalki egia esan gauza interesgarria daude, hor ere, jende asko komentatu dit, ez? Igual, provintziatik etortzen den jendea, atabalen entzuten da musika ez dezula inun entzuten. Igual, ezingo dezu entzun, ez dakit, U2-en azkeneko diskoaz ez dago, baina agian badago 60. hamarkadako garaje talde baten diskoa, eta hori ez dezu inun entzuten, ez? Esan nahi daukala, sarma hori eta rockarekiko oso lotura estua. Eta hor lanean hasi, gero kontzertuak eta antolatzen, gero guk ere hor jotzen genuen, kontzertuak. Gogoratzen naiz, egon ginela ensaiatzen ere, hor, larunbat goizetan, usten zigun jabeak, usten zigun giltza eta ensaiatzen genuen. Osa, izan da denetatik. Lantokiak, ensaio gela, kontzertutarako, parranda, ezin egon egun guztia parranda, no? Eta jende gaztea ondo jarraitzen du ere. Nik egia esan falta motatzen dut, gaur egun kontzertu horiek oso gutxitan egiten dira. Eta, ez dakit, nik uste dut lehen bazegoela, orain nik uste dut aldatu dela ze futbol zela jarri digute, jarri ziguten ja. Orduan larun bat arratsaldeko giroa zehar ezberdina da, partida balin badago, giro ezberdina da. Lehen kontzertua zegoenean, kiroldegian edo velodromoan, arratsaldetan ikusten zenuen jendea, kalimotxoa edaten bankoetan eta tabernetan, onerako edo txarrerako baino giroa zegoen, ez? Orain, futbola dagoenean oso ezberdina da giroa. Nik uste pertsonaki txarrerako, ni ez naiz oso futbol zalea egia esan.
Bestela, bueno, musikalki ja beste maila txikiago baten, taberna mailan eta nik uste dut pizten ari dela pizkatere. Orain, lokal hauetan jende gazte piloa dago taldeak egiten. Zu pasatzen zera hortik eta entzuten duzu eta egunero dago norbaiten saiatzen, eta nik uste dut hori positiboa dela. Eta garai batean pizkat nolabait geldituta zegoen, ez? Eta pizkat badirudi orain ez dakit izango da moda bat edo zerbaiten sorrera, hori ja ezin dizut esan, baina bueno. Gero ere jende berri asko etorriko da, bizitzera Amarara, etxe berri guzti horiekin, eta euskalo, hor iriketen badira beste taberna batzuk, edo, hombre, aretoak ez dituzte jarriko dituztenik, baina agian, sortu daiteke hor beste mugimendu bat, edo, euskalo. Hombre, gaur egun nik uste dut oso zaila dela lortzea gaueko bizitza, auzo honetan. Batez ere, alde batetik, biztanleen adina ere nik uste dut igo dela, ez? Ez dakit, igual dela sentsazio bat da. Claro, gertatzen da, nire adineko jendeak, etxetik irten zenean oso garestia ziren etxeak Amaran. Mundu guztia junda bizitzea, ez dakit, egiara, Itxarrondora, edo Oreetara. Orduan orain ikusten ari dela biztanleriaren sartze hori, ez? Orduan, karo, edozein saiakera pixkat gaueko bizitza egiteko nik uste hor kontra jartzen direla, ez? Sortzen ari den bizimodua, igual gehiago eguneko bizitza, ez? Udan adibidez, hori segundan eta hor dagoen giro hori, terrazero hori, 10etan ja, bukatzen da eta 11etan ja ez dago inor kalean. Orduan, ez dakit, alde horretatik, eta gero adibidez, Atabalen ere, gu beti izan ditugu arazoak, ez zaratarengatik, batez ere, fama txarrarengatik, jende helduak askotan ez du ulertzen, pasatzen da hortik ikusten du kea norbait porro bat erretzen eta kriston zarata, eta ja, egunkaria idazten du, kesi la droga, kesi la juventud, la delincuencia, orduan, nik uste zaila dela, agian beste auzoetan, ez dakit, igual jende gazte gehiago ibiltzen dela, hemen beti jendeak izan da pixkat auzo, nola da, residentziala, ez? Osea, jendea hemen bizi da, baina gero bizitza eta parranda eta beti edo zentroan edo aldezarrean egiten du. Orduan, ez dakit, zin izango litzateken horrek konponbidea. Bai, esan. Alde horretatik nik uste hori aberastu dela, claro, auzoa hunditu denez eta kanpoko jende asko etorri denez, kanpokoa esan nahi dut, zentrokoa edo Grosekoa edo Kolonbiakoa, berdintzait, Amarartarrak ez direnak, ez? Orduan, betidanik Amaran bizi izan den jendea nik uste dut orain hasi dela pixka sentitzen Amaratarra, ez? Lehen igual, betikoa, beti ikusten zuen jende berdina, ez daukan zentzurik sentitzea Amaratarra, zedan egin Amaratarrak. Baina gaur egun, entzuten da, yo soy de aquí toda la vida, cuando tú eres así de pequeño, orain hasten dira gauza horiek entzuten, ez? Eta, baliteke hori, normalean bereizteko arrazoi bat izatea, ez? Edo, ezakit arro sentitzeko edo ez, azkenean bizitzaren kasualitatea dira. Osea, Amaran bizi nintzen, bizi ninteken Afrikan, osea, baina, ez dakit. Ez dakit, eskain beste urte hon naiz Amaran, nik uste egin behar nuen guztia egin dudala, ja. Eta orain aldaketa ere, agian 15 urtekin nahiago izango nuke hemen bizi, zagoezen baino. Orain nire bizitaren momentu honetan nahiago eta horregatik nagoan. Ez dakit, egia zen faltan ez botatzen. Igual duela 20 urtean bizi izango banitz, igual faltan botako nuke kontatu dizudan guztia, ez tal, kontzertu bat, tal, han beste giro bat dago, eta gaur egun Amaran jarraitzekotan, igual Atabaleko rolloa ere, izan behin agertzen naiz, bizitan eta, baina ja bizimodua aldatzen duzu. Orduan, ez dakit, faltan ez dut ezer botatzen. Nire ama jarraitzen du hemen bizitzen eta, astero juten naiz bazkaltzea eta bizitan, osea, edozein gauza behar badet, hemen dago Amara oraindik. Garai batean esango nuke
Amara zen patinetea niretzako, txikitan rampak egitea eta patinetea. Gero horrelago, musika eta nola esaten da ere, el último reducto, musikalki eta taberna, zeia gaur egun alde zarrean edo zein tokitara junda jaz dana aldatu da, eta orain gelditzen zitzaigun azken ezakit redukto nola esaten da euskera, baina. Último reducto, ditzetan, begira, erderaz, baina bueno. Claro, ni hasi nintzen taldeakin 80 markaden hasieran. Ordurako 80 hamarkadako taldeak ja gehienak poliki ja usten ari zian. Orduan, garai bateko amaran zeuden taldeak, hemen saiatzen zuten taldeak, Los Aristogatos eta guzti horiek, da Mikel Erentzunen aurreko taldea, Dunkandu Emainoren, guzti horiek atabalen jotzen zuten, baina esan dudan bezala, lehengo atabal horretan. Gu hasi ginenean, nolabait hori geldituta zegoen, eta hasi ziren beste belaunaldi bat, ez? Eta horiak kointziditzen genuen atabalen eta nahiz eta amarakoak ez izan, baina inguru horretan ibiltzen zirenak, talde pilo bat, ez? Zuden Kaina Bikaina, gu orduan deitzen ginen Radio Krimen, hasi ginenean, lehenengo kontzertua 83an edo genuen, 84an. Hor zeuden ere certificado de defunción, gaur egun gainera Arkaitzek dauka hemen denda bat, irekizun arropa denda bat, punkien arropa eta hor ere zuden No Way, eta, bueno, gero ere Buenavistako hori ja ezien amarakoak, baina, bueno, taldeek ere zeuden amara inguruan ibiltzen zirenak, ez? Bueno, zenetatik zegoen. Egia esan gero ja denborakin, pixka ja funtzionatzen hasi zirenean talde horiek amaratik desagertu dira. Eta gaur egun gehienak, ni gelditzen naiz, baina nire belaunaldiko talde gehienak ja utzi dute. Adibidez, batzuk arrakasta lortu dute. Adibidez, gure lokalen ondoan saiatzen Laura Jae Van Goghek diskoa jiraketa prestatzeko hor Ferreriaseko lokaletan sartzen dira udan, eta saiatzen dute diskoa. Baina horiek, beste liga batean daude, ez? Hombre, orain jende gaztea hasi da berriz revival bat egiten, ez? Karo, 80. hamarkada guretzako gertu egi zegoen, ez? Osea, karo, ni 85an euskan 10 urte, orduan ez nintzen hain txikia, konturatzen nintzen gauzetaz, eta ez dut bizi hamarkada hori, baina, karo, orain 15 urte, 16 urte daukan gazte batek, ja entzuten du 80. hamarkada, bere gurasoen garaia bezala, ez? Orduan hasi dira pixkat ere, modan dago pixkat punk rollo hori berriz, beste modu batean, karo, musika eta itxura, gero jarrera eta hori zeharo ezberdina da, ez? Baina nik ikusten, ni aparte irakaslea naiz, eta ikusten dut ikastoletan eta institutotan orain modan jarri dela eta skinhead rollo hori ere, jende gaztea nahazten dute pixkat futboleko rollo hori musikarekin ere, ez? Hooligan eta egia esan ikusten ari naiz talde pilo bat. Eta probintzian zer esanik ez, gu ibiltzen gara jotzen Gipuzkoan eta gure kontzertutara etortzen diran gehiena dira gaztetxoak danak ia moztuta olago botakin, zer ez dakit zergatik, gu ikusten duzuk pinta skinheaden egon. Eta ez dakit, revival bat den, edo moda bat den, edo zer den, baina egia esan, eta gero ere, claro, ni nabil rockaren inguruan, gero ja musika elektronikoa eta hori zer esanik ez. Bai ikusten dudala belaunaldi honetan, gure garaian jende guztia, nire gelakide asko lehenengo gauza zen gitarra bat erosi, batzuk gero ikasten zuten edo ez zuten ikasten edo. Orain talde bat egin baino lehen ikusi dutela aukera ere errezago dela disjokei bihurtzea, ez? Eta
hori kulturetxetan eta asko ikusten dira, ez? Tailerrak eta disjokei nola diskoa jartzeko eta pixkat ikasteko, eta nik uste dut hor ere nabaritzen dela. Orain programazioetan askotan dago, ikusten zu edozein lokaleko programazioa eta hilabeteko programazioa bi talde eta 8 DJ, ez? Orduan jende gazteak ere hortik jotzen da, eta gaina ordenagailu batekin gaur egun egin dezakete edozein gauza. Baita ere joera bat dago taldeak osatu beharrean, etxean diskoa grabatzea bat bere ordenagailuekin, eta asko ikusten da, gero, karo, dago beste modu batean bizi dute musika. Berain nahi dute ja disko bat atera eta famatuak izan. Orduan, etxean grabatzen dute diskoa, igual tipo batek grabatzen du, bateria, gitarra, hotsa, eta bialtzen du disketxe batera. Eta oraindik igual sekulen ez du kontzertu bat jo, eta ez dauka talderik ere. Eta hori ere ikusten ari da. Hortan ere, Atabal taberna da Ultimo Reducto, hor jarraitzen du gauzak duela 30 urte bezala zentzu horretan. Taldeak juten dira jotzera, batzuk hobeto, beste batzuk okerrago, ez kobratzen, kainak doan eta etxera berriz. Beste tokietan asko sofistikatuago da dena.